dutxan arduradun eta hori, pizkat koordinetan dana ondo juteko. Bueno, hasi gara lauretan eta marrak arte egon behar dugu. Ba, jendea informatu, bai, ba, esan behar diogu jendeari, ba, non dagoen, ba, fitxerak eskutatzeko lekua edo kanpalekua edo kontzertuen gunea. Jendeari zazpiterietatik. Jendeko zazpiterietatik. Beroa eta jende pila baina. Ba, hemen egon, behira eta jendeari esplikatu nondik irte behar da, non dago herria, dutxak, argibideak orokorrean. Ba, guaz, hemen segurtasuneko turnuan eta dako hemen atia eta ba, datozen pultxerak kolore egiteko naranja hori beltza, ba, bieri lagatzen dute pasatzen. Ba, hemen gaude lanean bizkoa segurtasuna hemen egiten eta hori. Etorri dira laguntza bizkoa lagunak. Grazatu, grazatu. Eso. Pero zer zuteko, zer zaito denen? Zazpiak arte, ordu batetatik zazpiak arte. Hasi gara egin bar genuen barra, baina txanda bat zer den jabeteta eta esan digute, pues, segurtasuna egin. Ba, gure lana hemen da jendea pixka bat, ba, esatea non egon bar denez, eta barra eta txoz nahu, ba, mugiaraztea eta aurrera eramatea. Bueno, guzarrerako filtroan gaude eta, bueno, batek ez ere gukik ditugu konprobatu txartelak edo pultzerak egunekoak, bonosokak diren edo, eta jendeak pultzerak emate dituen ez. Pues, ordu biterritatik zortzitan, ja. Osa, ordu biterritan gelditu gara eta irutan hasi. Sei ordu. Gustora eta gaina irakondizionatu ekin onge hori. Eta gure funtzioa da, hau, atea utxita honez, eta bendit bost minutu gara irikiko dut, eta bitarten ume eta esaten bost minutu irikiko behar dela, eta hola zatu egiten nahi gara. Amabit errek arte bain bost zer diet, amabit errek arte, ba, turno, jementzea fari emateko eta guztu gara antolagatzaiekin, da, oso ondo tretago haitxu eta eskertzen diogu. Bueno, San Marko diogu sartzen direnei emendietzen direla sartu. Eta hangoek begiratzen dituzte motxilak eta da. Ba, orain txertan hasi naiz, ordu bat edo dara matemen, eta ba, nire funtzioa da kontrolatzea, inorrez sartzea irteratik. Maiketan hasi gara turno honetan eta zeitarrita bukatuko dira. Batzuk etortzen dira turno bat egitea eta beste batzuk etortzen dira ba, lau eguretan. Eta egunero ba, turno bat egiten dute, 8 ordu egunero. Bueno, gure lana lehenbizi izan dudago izen hasi eta atxalder arte, ba, bueno, ba, zaborra bildu, pixkoa jendeak guztien duna kaletan, ba, biltzea, herria txukun egon dadin, eh? Jendeak ikus dezan, ba, herriko jendeak, ba, ardura badagoela horretan ere bai. Guain goz behintza lan gutxi euki du, ze gu etortzeako ja herri guztia garbituta zeuan eta zikintzen den einen, ba, guaz biltzen, baina guain goz gehiagi ez. Bueno, azkenien hau dana aurrera joan daitean eta lan guztiz kumplidu daitean, lan bolondresa eta voluntariuek biherrezko egin, orduen abergentian emiten dan, eta turnanak betetan dien, eta dana perfecto doi. Ba, ni uste dut oso garrantzitsua, gauzta asko ateratzen dielako jende guztiaren konpromisoekin. Bueno, batez ere presoi laguntzeko eta bueno, eske oso lanabe jaialdirik esan egongo, o sea, azkenean holako jaialdi bat ospatzeko ikusi dugu 6000 voluntario baino gehi behar dituzte eta gu hemen egongo ez bagina izan atortzurik egongo eta danok nahi badugu azkenean presoak eteratzea eta eurei laguntza egitea gure lana ezinbestekoa da. Beharrezkoa baino gehiago esango nuke atortzurroken auzolana dela ezinbestekoa hasieratik hau antolatzeko voluntario lana eginda. Eta kasu honetan, 20. edizionetan, ba, voluntario hori biderkatu behar izan dugu, ez? Kasu batzutan urtebeteko lana, hilabetetako lana, eta ja, azken asteetan, ba, muntaia egun hauetako txanda guztiak, eta oraindik ere, ba, hau amaituta, desmuntaian beharko diren txanda guztiak, ba, ezinbestekoak direla.